hegalaburra, zainzuriak, kuiatxoa, piper berdea, porrua, tipula, azenarioa, piper gorria, txerri tomateak, maionesa, berakatza konfitatua eta zagar konpota. Listo, zagaiak izan ditut eta martxan hasteko prest, ezta? Hori da. Hori da. Lehenengo duna, hegalaburra moztu, ezta? Hori da, bai. Zati ederra zati poli bat... Hau izaten da, borobila danean, nola mozten danean, hau laurden bat. Hori da. Hori da, bai. Eta, bueno, ingotolan pixat hori beltzak enduko. Bai, beltzak endu duzu. Hori da. Oso, no? Eta, bueno, bai, hori da, bitartean gogorazi guztiei, beste ikusteko aukera bat dezuela, bai errezetak ere bai, telefono bidez, lauki hortan klikatu, QR hortan, hori da, eta zuzenean azalduko dira, osagaiak eta kantitateak eta guztiak, hori da. Berriz ikusi eta nola nire mazain, zuzenean klik eta listo. Eta iradokizunak gustora gaude jasotzeko, gustora ez, desietzen gabe, ez? Eta bidali, txoriene@eitb.eus. Bato beste gamonak eta ez balen badakizu manejatzen, bilo bai izan, eta zuek bidali lasai, ze pentsatzen zuen. Zuek esan idatzi hori, txorienea iristeko moguan da, gu jaso badu. Bale, listo. Bale, hementeko zati hau, tepiku soja pizkatxekin eta oli horrekin. Soja botatzen behar duzu, katza botagarrik ez, ezta? Hori da. Beak ematen dio, gaz puntua beak ematen dio. Hori da. Pizkatu olioa. Bai. Eta hori txiko ditu pare bat hori zapore hartzeko. Hori da, pixkata mazeratzen utzi, bai, harki ba. Eta gero ingo duguna da... Bitartian hau, zartagia martxen ekintzea nahi? Bai, pizagor, tepiko barazkiak, ezta? Barazkiak, salteatzen dut, ezta? Hori da, izango da, hori guok moduan, ezta? Hori da, bai, gaur egun beste egun batean ekarri zuten, baita ere ontzi berezia pixka bildua dan hori, ezta? Bai. Guok hori da, eta azken filean da, zartagi batean salteatzia, ezta? Salteatxa gorra, eta hori da bakarrik, zike, Baina zer gertatzen da, bidaiatzen dugu munduan zehar, orduan ideiak hartzen ditugu, beste hori da, eta ideak ekarri, handikan ontziak ere bai, eta eta gero izenak aldatzeagatik handare gustatzen zauek erabiltzia, guok, ontzia, eta jenteari gustatzen zaio, Bai. Piperra ere. Eta bat baino gehiok erosire, bai ontziak, gero erabili beste kontu bat izaten da, Baina erosita, hortxoen etxian prest. Bai. Bai. Eta poliana moduan, baki. Pentsatzen dute galaburra egingo dezula modu desberdinetan. Gaurko honetan horrela, eta gero beste batzutan, beste erabat. Bai, hori da. Joko ondile ematen du. Bai, hori dikuzu egiteko, pilo bat. Era mordo bat. Kipula pizkatxo piko bat ere. Bai. Hola, txeka. Eta, oli pizkatxo botako tor. Oli jota, bai. Tope este jarri pixka gehiago igual, sortzin ondo? Bai, gehiago igual, gero, bai. Bale, baina eskartzeko eta... Eta bota gutxu. Zu izango zara hor ardura hori? Bai, zaituko izut, bai. Zai izaten da itzein da zaitu, Ixiliko monai, zuk esplikatu, zu Durangoko kontuak. Bueno. Hori, bai. Eta, hori egiten zuen bitartean egingot alioli bat. Alioli pizkat berezia. Berezia. Egiten duguna da, maonesa, pinin lehenengo. Bai. Hori da, maonesa ipinin. Pintzen dugu pizkat zagarrezko konpota bai pintzen dugu. Baina azukre gabe. Azukre gabe, hori da, azukre gabe. Eta gero pintzen dugu hori. Berakatza, bizkaian bezala, guk baratxu izaten dugu berakatza. Konfitatuta da, eta olioan. Oliotan, suabe. Bai, horregatik ez dira, ez izaten hain gogorra aliolia. Bizkaten izaten da suabeagoa. Hori da. Bai, hori atzaparrakin, papilla bezala egiten da. Bai, hori da, egiten.
Hori, azala guzti, erditikan ebaki, eta hori jota, isoa, euki. Bai, euki, temperatura gutxiekin, eta... Hau xondo dupa, ez da, bete pixkat. Bai. Botako pizkat soja ere, horrei. Gaztan partez gaur, soja. Soja hori da. Hori, gota. Hortik. Zai pinko da markan ere. Bai. Hori zen, aquí. Tole pizkatxo bat. Zatu nahi txeko, zaneteko ya da. Vale, igual hori ga, aterako igual ya... Aterako dugu, eta? Platerra da. Hori izan petatzen. Hori zali. Hone gauzu plater txiki batean igual atera. Bai, hori da, gero zuk aurkeztu, nik atean. Bai, plater txiki batean. Bai. Bueno, lekin. Bai, hori xen, ez da? Hemen honea atea. Epini berriro osoan Zartzagia? Bai, zengot berriro tomatito txerri hauek ere. Baita ere. Hori da, bai. Hori erditikan ebakita, ez da, tomatiak. Kolorea ematen dago eta onak goten dizulan. Bai, koloria eman, eta gero baita ere horixen, bai. Epeldude, bai. Bai. Bai, batzutan enzaladan jartzen ditu gotian erditik ebaki eta listo. Eta listo, bai. Gero, momentu horretan, ikutu bero salteatuen ikutu batzien, ez da? Bai. Bai, gero ya, ya beginda ya, begin dugun. Bai. Bai, ez da zuen, Listo? Bai, bai. Bai, mitxen aldamenean ipiniko ditut, Bai. Zanengo ya, batu nahi binekot. Ageratu behar da barrutik gutxi da. Gutxi egin da. Kanpotik emango diu kostran sensazio horixen, bai, hori da. Eta gero barruan... Barruan hori. Gutxi egin da. Okela bezalaz, Okela bezalaz, Okela bezalaz. Vale, ba. Bueno, me pilliko tot platean bitartzen hor. Bai, hoxe. Barazkiak minar dizen. Hori da, ze koloretzu ez da? Bai, hori zaten da polita kolorea. Eta gero platerare ondo dotori ekarri zuen, belbeltza, Claro, ikusteko ondo. Ikusteko. Bai. Bolte matia nahi? Bai, igual bai. Bai, emango dute. Eko zor. Berriz garroa. Vale. Hemen aliolia epiniko gu ere. Bai. Hemen ondo pentsatuta do, plateran koloria, eta gero txurillakin, nahaztuta. Hori oso garrantzitsua izaten da. Oso garrantzitsua izaten. Hola, txik. Ja barrutik dago beroa, ze ja eukidugu lan ba... Baita ere, kanpoan eukidugu aproposanagatik, baita ere gauzuzietan jakin gainean egin berdala, pixka lehenutik joatea, aragirekin da txureta egin gertatzen zaun bezala, ez? Hori da. Osgailutik anatea, eta pixka temperatura minta aklimatatzen jun. Hori da, hori. 20 gradu, edo, bueno, horrela. Egin dezakezu, pizkat, bera montatzen dagoen horan... Mazeratu den salsa berdin hortan... Pizkatxo bat. Hori da. Ebintzen soja eta olibolio. Hori da. Plater honetan, katzik ez debera bine. Zerratikan, soja da makilako. Soja da, hori da. Listo, ez da? Bat otoria, ebintzen. Mendi inguruan, natura inguruan, zer eta egaluzia. Hori da, bagatoz azken ikutuak esan da. Egalaburra, soia eta oliboliotan beratu. Barazkiak juliana eran ebaki eta oliba oliotan salteatu. Maioneza, berakatza konfitatua eta zagar konpotaz aliolia egin.
txerri tomateak erditik ebaki eta salteatu. Hegalaburra zartagi bero-beroan buelta eta buelta egin, eta osagaiak platereratu.